Kaixo, arratsaldeon ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Arrazazue agur bat Eusko Ikaskuntzaren partez eta baizta izlari honen partez. Gaurkoan izpide Euskararen nazioarteko eguna. Datorren 3 abenduan ospatuko dena horren inguruan hitz egiteko 3 parteide edo 3 gonbidatu gure artean, batetik Ainara Ira eta beste aldetik 2 bertsolari gazte eta aski ezagun, Uxue Alberdi eta Sustraie Kolina. Tirata esan bezala gure artean 3 gonbidatu, batetik Ainara Ira eta arratsaldeon Eusko Ikaskuntzaren gazteria sailaren arduraduna, kaixo? Arratsaldeon guztioi, osongi. Eta bere ondoan beste 2 gonbidatu, beste 2 baitutako, edo hori da behintzat Ainarak esan duena, Uxue Alberdi batetik, arratsaldeon Uxue, eta bestetik Sustraie Kolina arratsaldeon, aupa, biak, bertsolariak ezagutuko dituzue seguro. Gaurkoan hemen bildu gara, N-ren inguruan hitz egiteko, N badakizue Euskararen nazioarteko eguna dela, eta horrela hasiko gara Ainara, N egun hau azalduz, esplikatuz zer den Euskararen nazioarteko eguna? Bai, Euskararen nazioarteko eguna da Eusko Ikaskuntzak 1959 urtean abian jarri zuen ekimena, eta 2005 urtean berriz ospatzea erabaki zen, berriro ekin zion Euskararen aldeko mezua zabaltzeari Eusko Ikaskuntzak. Orduan aurten 3. aldiz ospatuko dugu Euskararen nazioarteko eguna, eta berez urtero Eusko Ikaskuntzak ekimen bat edo proiektu bat garatzen du egun honen ospakizuna dela eta. Orduan aurten espereski egin nahi genuen gazteekin eta gazteentzat gaztei zuzenduriko ekimen bat erakargarria izan zitekeena, eta horregatik erabaki genuen bertsolari gazteak izenburupean bideo bat grabatzea. Nazioarteko eguna esan dugu, noiz eta nola ospatuko da? Euskaren nazioarteko egun hau abenduaren 3 ospatzen da, eta printzipioz Eusko Ikaskuntzak Eusko Ikaskuntza ez da ospakizun honekin kalera ateratzen. Berez gure indarra nolabait esan dezakegu interneten dagoela, eta gainera nazioartekotasuna hau aldarrikatzeko iruditzen zaigu teknologia berriak izan daitekela biderik egokiena. Horregatik, internet bidez nolabait interneten daukagu gure indarra, munduko txoko guztietatik hainbat bisitariren mezuak eta jasotzen ditugulako, eta printzipioz guk horrela ospatuko dugu. Bideo bat aipatu duzu, oraintxe bertan, zer esan dezakegu horren inguruan? Barkatu? Bideo bat. Bideo bat, bai. Aurten, esan dizuedan bezala, gure asmoa da gazteengana zuzentzea batez ere, Euskararen nazioarteko egun hau ospatzeko, eta horregatik iruditu zitzaigun ekimen polita izan zetekela Euskal Herriko 5 bertsolari gazteekin bideo bat grabatzea. Horrela, harremanetan jarri ginen Euskal Herriko 5 bertsolarirekin, Uxue Alberdirekin, Sustraie Kolina, Xabier Paia, Oiane Perea eta Etxaberekin. Orduan, bakoitzari eskatu genion 2 bertso egiteko, gai ezberdinen inguruan, eta horrekin bideo bat grabatu dugu. Esan nahiko nuke, bideo hau bakoitzaren bertsoak grabatu dira Euskal Herriko probintzia ezberdinetako leku esanguratsuetan, eta nire ustez oso produktu polita atera da, eta nahi duzuen guztiontzat interneten eskegita dago Eusko Ikaskuntzako hainbat webgunetan. Bideo honen nagusia euskara, ez da? Noski bai euskara. Hala ere
mundu mailara eratu nahi dugunez, euskararen erabilera 5 bertso hauek, 10 bertso hauek itzuli ditugu bai gaztelerara, bai frantsesera eta bai ingelesera, jende guztiak ulertu ditzan. Ulertu dezan mezua batez ere, zabaldu nahi ez dugun mezua. Azpitituluen bidez? Testuak berez, bideoa eskegi dugu Eusko Ikaskuntzako hainbat horrietan, eta bertsoek esaten dutena, bertsoen testua, jarri dugu bertso bakoitzaren azpian 4 hizkuntzetan. Lehen esan duzu, baina errepikatuko dugu, non ikus edo entzun daiteke bideo hau? Bai, bideoa berez, esan dizuedan bezala, Eusko Ikaskuntzako hainbat webgunetan dago ikusgai, alde batetik irubikoitza .euskogidoiaikaskuntza.org webgunean, bestalde irubikoitza euskomedia.org elbidean, eta azkenik irubikoitza.euskosare.org elbidean. Leko goetan guztietan topa daiteke bideoa beraz eta iritzia ematerik ere bada, ez da? Bai, hori da. Aldi berean, bideo hauek esaten dutenari buruz eta tratatzen diren gaiei buruz jendeak bere iritzia emateko aukera luzatu nahi izan dugu, mundu guztian dauden euskaldunengana iristeko, euskaldun eta euskaltzale guztiengana iristeko, eta aldi berean nolabait nahi duten pertsona guztiek ere bere atxikimendua eman diezaiokete euskarari. Hasi da jendea iritzia ematen? Bai, hasi da jendea bai iritzia ematen, eta batez ere, beste ekimen bat ere jarri dugu abian, nolabait Wall Street Journalen ateratzen artikulo famatsu hori dela eta nolabait guk aldarrikatu nahi izan dugu euskara beste hizkuntza bat bezalakoa dela eta normaltasun osoz erabili dezakegula gure egunerokotasunean eta hainbat gauza bizitzeko eta komunikatzeko nolabait. Orduan mezu bat jarri dugu hori islatuz eta nolabait jendearen atxikimendua ere jaso nahian gabiltza, gero izen guztiekin eta pertsona guztien atxikimendu hori Wall Street Journalera bertara bidaltzeko. Nolako aldera, jaso dituzuen lehen mezu edo iritziak? Nolabait jendeari jendeak bertsoak gustoko ditu, eta printzipioz, bakoitzak bere iritzia ematen du gai bertxetan tratatu diren gai ezberdinen inguruan. Beste ekimen horretan, Wall Street Journaleko ekimen horretan, berez atxikimendua soilik emateko aukera dago, jendeak ez du iritzirik ematen, baina, hala ere nik uste dut gaurkotasun handiko gaia dela eta nolabait iritzia kalean entzuten direla etengabe. Nola aukeratu dira gaiak? Gaiak aukeratu dira nolabait gaurkotasuneko gaiak tratatu nahi izan ditugu. Hau da, egunerokotasunean kalean entzuten diren gaiak direla uste dugu. Jendea dentzat interesgarriak direnak eta batzutan kezkagarriak ere bai. Orduan, adibidez, Uxue Alberdiren bi bertsoak euskara bitartez mundura dute gaia, hau da, euskararekin mundura nola zuzendu gaitezkeen. Sustrai Kolinaren bertsoak euskara eguneroko bizitzan gaia lantzen dute. Xavier Paiarenak berriz euskara eta immigrazioa, Oiane Perearenak euskara ondare bezala, eta amaitzeko Etxaberen bertsoak euskara eta gazteria eta gazteak lantzen du. Uxue, Sustrai, kaixo. Lokartu xamare, ikusi zaizuzet. Kostatu zaizue, gai hauek hartuta nola baitere bertso horiek sortzea? Edo aldiz erreza sortatu da? Ez, kostatu ez, irutu zait gaia oso presente daukagun gaia dela eta bertxotan ere biok, batez ere Sustrai oitu da, orduan ez dut uste lan zaila izan danik. Niri zaila ez, baino
konturatzen naiz azken aldian badauka dala problema bat euskararen inguruan sortzeko. Bat oso gai erabilia dalako, oso kezka, oso presente dagoen kezka delako, ez? Eta horren inguruan ezer berria sortzeko eta ikuspuntu personal bat emateko, nik ez daukat behar beste distantziari, eta gainera iruditzen zait bersolariok hortan pixkat beste mundu batean bizi garela, ez komila artean, azkenean guk euskeraz egiten dugu bizitza gehiena, naiz eta ni eremu erdaldun batean bizi naiz, baina ni euskaraz bizi naiz, nire eremu erdaldun hortan. Orduan, nire hortan pixka salbuespena naiz, eta gu joango gara bersota Barakaldora, baina, juntatuko gara Barakaldoko 70 euskaldunekin. Eta orduan, askotan iruditzen zait perspektiba ere galtzen dudala, eta askotan kalean dauden kezka hoiek, ikusten ditut badaudela, baina ez ditut bizi neure larruan, ez? Orduan, pixkat batzutan sortu zait alako, kostatzen zait horren inguruan iritzi zehatzak ematen. Bai, eta gero, niretzat gainera, olako ekimenak inoiz sobran ez dauden arren, niri zaila egiten zaidana da, euskerari buruz aritzea, hau da. Niretzat euskeran alde egiteko modurik onena da euskeraz bizitzea. Eta guola bizi gara, eta guretzat erreza da, orduan aldarrikapen hori batzutan gure bizitzan sobran ikusten dugu. Gero, noski ez da berdina, bainarak esan duen bezala, hau mundu guztira zabalduko da, eta mundu guztian euskaldun asko daude euskeraz bizitzeko aukerarik ez daukatenak. Orduan, beraientzat igual mezu horiek baliagarria badia guretzat baino. Baina bai, bestela gu bizigea nolabaiteko simulakro baten. Hombre, esan nahi da, euskararen gaia erabilia dela, erabilegia akaso, baina tarteka, gure ez jurnaleko kontuarekin gertatu bezala, horrelako eraso modukoak sortzen dira, eta horri ere erantzuna eman bertaia, ez da? Bai, dudari gabe, baina nik ez dut uste problema Wall Street Journalen dagonik, nik iparraldeko kasuan bertan esaten dut, iparraldean ez dago ofizialtasunik euskararentzat, baina jendeak frantsesez eskatzen du ofizialtasuna. Orduan, askotan komentatzen duguna, ez? Zergatik eskatuko dut errenta aitorpena euskaraz egiteko eskubidea, gero ogia frantsesez erosi behar baldin badut. Bai, aurrera pauso balitzateke, baino nik uste usuek esan duen hortan dagoelakoa. Euskararen alde egiteko modu bakarra, euskaraz bizitzea da, eta punto. Frutego joan gabe, ez da? Bai, esaterakor, niri oso arraro eten zaidana da, bideoko 5 gai horietako bat da euskara ondare gisa. Niri izugarezko mina ematen ditorre belarrira. Ze, ondarea da, niretzat zerbait, hilda dagoen zerbait, museorako zerbait. Orduan ere ustez, horri kantatu baino, inbehar dana da, Araban euskara ondare bilakatzen ari badagoazen horren kontra itera, ondare bilakatu aurretik, nik enuke horri buruz kantatu nahi. Orduan, lan egin behar litzake euskaraz, hori euskara eziltzeko. Ondarea igual arkeologiari edo lotzen diogu. Bai, berez, beste inguru batean kokatu nahi genuen, izan daiteke interpretazio desberdinak izatea, baina printzipioz Iruña Beleian kokatzen genuen euskara, bertan topatu ziren aztarna haiek zirela, eta orduan horregatik zegoen gaia, eta berez bertsoak pixkate orientazio hori dute, ez? Euskara hizkuntza zahar bat bezala. Dena dela zurea sustoi, edo bentsat horren esan duzuna, autokritika modukoa da baita ere, ez da? Bai, esan nahi dut, eta ni naiz lehenbiziko hortan, gainera gehiago esango dizu, nik ez dut konfrontaziorik ikusten hizkuntzen artean. Eta hortan, badakit erruaren zati handi bat badaukadala, ni naiz eta urruinan lagun batek espaldin badaki euskaraz, ez daukat inolako arazorik frantsesez hitz egiteko berarekin. Gaina defenditzeko kapaz naiz frantsesez egin behar dudala berarekin. Orduan, zate dizut, autokritika erabatekoa, orain. Badago terreno oso teoriko polit bat euskara, oso larrosa, oso... Baina, nire ustez praktikari erantzuten ez diona. Eta iruditzen zait politikoak eta instituzioak euskararekin urtean behinak horratzen direla. Egun hontan, eta
Eta, bueno, gero ikusi besteik ez dago legebiltzarreko euskara maila eta euskaren erabilera zein den, patetikoa. Kopuru oso bajoa da. Ez kopurua bati bakarrik, kalidadeagatik, ni mintzen nautan, ere etxetik azita. Etxe politikotik, ikusten dudanean, nire etxe politikoaren argumentu elektoral bat euskera dala, eta gero ze gaizki erabiltzen duten, ze arreta gutxi ematen dioten, nik askotan esaten diet, ikusten ditudanean, zuek mitineak eman behar baldin badituz euskaraz, dedikatu behar zen dituzkete pare bat ordu hastian, euskaraz hobeto egiteari. Ez du ari bezatea, euskara gozatzeko da, egitea da kontua, ez. Zu politiko baldin bazara, eta eredu bat baldin bazara, euskaraz ongi egin behar duzu. Bai, ados nago, gaur bertan Jose Lorrieta eta Rafa Diaz besterik ez zeon. Irratia jarri eta belarriko mina ematen duta. Zuri mina ematen dizu batez zer hori, sustraik zen duzela zure etxetik bertatik hasita esaten duzu, Jesu, zintazu pixkatu beto, zure planik ere zizu siniztuko, esaten duzuna. Baina gero, adibidez, sustraik esan du, berak ez daukala inungo problemarik, adibidez bere lagun batekin frantsesa eziteko, ni hortan radikalxeagoa naiz. Ez igual hainbeste lagunekin, baina adibidez ni azkenengo 5 urtetan Bilbon bizi izan naiz, eta, nik denda guztitan eta taberna guztitan beti euskaraz eskatu izan dut, eta konturatu naiz, gauza batzutan, zeokernen bilen, nik uste baino askoz jende gehiok, erantzuten ziala euskeraz. Pentsatuta, honek ez dit erantzungo, baina iningo dut, eta derrepente harritu. Orduan ikusi zenba gauza euskazun irabazteko beti euskaraz inda. Eta gero, konturatzen zea, euskara erabiltzen baldin badezu, oso argia hori guztituzu ze jarrera dauden, ez? Nire adibidez, nire txastiko okinan jarrera, zan, pasatzen duen urte guzti bat, 20 barra bat eskatuz, eta berak egunero, erantzuten zian, eta nik esaten nion agur, eta berak, hasta luego, urte osoan. Orduan, ikusten duzu, pertsona horren jarrera, edozein politika indare gobernutik, ez duzuela aldatuko. Baina, gero, hor, estremo baten eta bestean artean, izugarrizko matiz pila daude, eta zuk, ni beti esaten, nik iten dut euskeraz, baina irriparre batekin. Ena izkuten inori kontuak eskatuz bezala, ni euskaraz guten ez, naturaltasun osoz, eta irripar batekin. Orduan jendeari gehioko esaten zaio hori gaizki hartzea, ez? Pixka da hori, zaten, unere hizkuntza da, pozik nago eta erabilingo, eta punto. Endara. Bai, guztiz, ados nago, nik hor, atentzia ditu izan didanak askotan ere bai, nik ezakit zergatik, nire ustez, kontutan hartzeko datua da ere bai, euskeraz dakien jendea eta erabiltzen ez duena, ez da? Igual hori izan daiteke zerbait, nire ustez, ez dakit kezkagarria o galdegarria o zergatik pasatzen den hori, ez? Agian, euskeraz dakien jende asko dago, batez ere ziurrenik hiri handietan uste dut, usuek esan duen bezala igual Bilbo batean, Donostia batean, Gasteizen, baina ez dute ohiturarik edo gogorik edo ez dakit zer den euskeraz bizitzeko, ez? Eta ez zaina handietan, Ni Elgoi bertar naiz, Elgoi barren bertan hori asko. Agian, bai, izan daiteke ere, bai, ez dakite, ez dut uste arrazoi dezu ez da hiri handietan bakarrik pasako, baina igual hiri handietan gehiago ikusten da, ez? Eta ez dakit, nik uste hori ere kontutan hartzeko gauza badela, ez? Zergatik euskeraz dakien jendeak ez duen erabiltzen. Denetan esaterako, lehen usuek esan duena, ez da, akaso pentsatzen dugu aurreritziekin noski, ondokoak ez dakiela, eta ez bere, errera jotzen dugu, baina tira, sorpresak hartzea dituzu tarteka, ez da? Bai, eta gero nik uste formula ez dela eskatzea jendeari euskera ziteko. Hau da, jendeak sentitu behar du zerbait galtzen dula euskera ziten ez badu. Eta guk ez badiogu ezer eskaintzen, beraiek erabat libreak dira, hizkuntza bat edo beste aukeratzeko, inorri ezin diozu exigitu. Baina kontua da hori, jendeak konturatu da dira, mundu batzutara ez daukazu sarbiderik euskeraz ez badakizu. Eta hori muturren aurrean jartzen diozun momentuan ez zera txar baten, baizik beste aukera bat dago, eta aukera ontara sartzeko bidea euskera da. Zuk ikusiko ez ikasi nahi dezun ala ez, edo erabili nahi dezun ala ez. Lehen sustraik ereduak aipatu ditu esaterako politikariak, beste eredu tipikoa kirolariena da, ez da? Futbolariak esaterako. Bai, baina behitu, nik kirolari bati ez diot eskatzen ongi hitz egitea. Kirolari bati eskatzen dioan gauza bakarra da, bere kirolean ona izatea.
politiko baten lanaren parte bada hitz egitea. Beraz, ongi egin behar du. Nik nire lana espaldin badut ongi egiten, edo edozein langilek bere lana espaldin badu ongi egiten, ez duko horratzen. Politikari batek ez badu ongi euskeraz hitz egiten, ez lukeko horratu behar. Eta ikusiko zenuke denak nola apuntatuko liaken euskaltegian. Edo behintzak ez luke esan beharko ez da euskara bere, ez dakit prioridadetan lehendabizikoa dela edo bigarrena. Ezken nire ustez, ez luke izan beharko ez da prioridade bat. Legebiltzarrean ez litzake hitzein ere egin beharko euskarari buruz. Hitzein beharko litzake autopistei buruz, presoei buruz, gai guztiei buruz, baina euskara ez da punto. Euskara ez da aldarrikapen bat, euskara da tresna bat, aldarrikatzeko. Eta nik uste hortan gaudela oker, okerrez, errealidadea hainbeste haino distorsionatu zaigu, hortara aliatu garela. Pausos paso ari gara, behar bat da. Ez dakit pauso ari garen, baino nik egia esate izut, ni etxi nun aspaldi bide hortan, eta ikusten dudanean ze pasatzen den, eta politika zari naiz, eta egia esan gauza asko lepolatzen dizkiet, baina gero ikusten duzu nola da hona asuntu ere, eta egia da, mila gauza daudela horren aurretik, baino ez lukete egon behar. Eta pausoak ematen dira, baina ez nago konbentzituta asuntuari buelta emateko erritmoan ematen direnik. Igual irauteko erritmoan. Eta igual jende bat horixe komenizaio, irautea. Auskalo? Ni uste baiet. Euskaren atxerteko gunetara itzuliko gara, gero bueltan jarraituko dugu kontu horren inguruan hitz egiten, gauzta jakiteko indara, zer den esplikatu dugu, gutxi gora bera, baina zer salitzen den akasuz dugu esan, eta noiz sortuta zergatik? Berez, Euskaren nazioarteko egunaz gain, Euskal ikaskuntzak ere ene saria ezagutzera ematen du abenduaren 3an. Ene saria Euskararen laguntzan nabarmendu den Euskal Herritik kanpoko erakunde bat saritu nahi du. Orduan, Euskararen laguntza uler daiteke bai irakaskuntzan, bai hizkeran, orain esaten eginen moduan, hainbat bideren bidez, ez? Eta berez, sariak, ez du sari ekonomiko bat izan nahi, baizik eta nolabait aitorpen publiko bat da, eta batez ere kontutan izanik kanpoko Euskal Herritik kanpo lan egiten duen erakunde bat saritzen dela, ez? Ez dela berdina lana etxean egitea edo kanpoan egitea, ez? Eta era berean Nestor Bazterretxea eskultore euskaldunak egindako diseinatutako anagramaren anagrama ematen zaio ere bai, sari moduan, eta batez ere aitorpen publikoa da garrantzitsuena gure ustez. 3an banatuko da sari hau? Hori da. Pistarik? Ez. Ez da politikari izango? Ez dut uste. Oraindik badirudi ez dutela mailarik ematen politikariek horrelako saririk jasotzeko. Ni sustrairekin eta zurekin ados naiz, Batez ere gainera... Naiz eta kontrakoa dirudien. Batez ere gainera esan nahi dugu saritzen dela hori Euskal Herritik kanpo lan egiten duen erakunde bat. Orduan, kasu honetan politikari asko ez dire ibiliko Euskal Herritik kanpo Euskaren alde lanean. Bueno, gehiagia kaso ez. Ez. Bertso bin entzengo ditugu jarraian, eta horien inguruan hitz egiten segituko dugu. Naiz eta gai batzuk dagoeneko mai gainean izan ditugu, baina hauei etxeko diegu. Horren nahiziko bertso hau da, ez dakik sustrena edo usurena den, baina segituan jakingo dugu, ez da, hau ez kontuagatik, noski? Aizea libre, aizea gogor, aizea hemen, aizea hor, udazkenean galdu den oso, gorri bati puzka dator, gorri bati puzka dator. Euskara horren denez txikia,
horren denez osto galkor, aizetan jarri derrigor, aizea geldi dezakenik munduan ez baita inor, munduan ez baita inor. Ene euskera beti, mudan bezain mugan, noiztik zabiltza egun, hobeen menturan, ez idazu galdetu, maitatzen zaitudan, ez da zenbat ostiko, eman dizkizudan, ez idazu galdetu, maitatzen zaitudan, mundu oso bat ikusten, baldin badut zugan. Tira Uxuren da bizi, eta sustrai ondoren. Bueno, bertsoak euskararen inguruan esan dugu, hauek dira zuen reflexioak, ezta, hizkuntzaren inguruan, beti ere puntu hauei jarraituz tresan zakegu bertsoen inguruan. Bueno, nire kasuan aizen horrazian grabatu gendun bideoa, eta nik bizat nire gaia eta grabazioen genduneko lekua lotu nitun. Gaia zan euskararen bitartez mundura eta lekua aizen horrazia, orduan pixka erabilinun aizean metafora hori, baina bueno, ez dut uste nire bertso horrek gauza askorik mezu sakonegirik esaten dunik, ez, gehiago da irudi bat. Bueno, nereak ere ez da gitze irudi baden edo ez den edo, baino bi aukeran euskan, edo hori egin, edo bestela balen esan ditudan gauza horiek esaten saiatu. Alegia, bueno, ikuspegi kritiko bat sartu eta iruditzen zaitetze egokiola egunaren motiboari, ikuspegi kritiko hori. Orduan, bueno, saiatu nintzen, naiztak gaia izan euskera eguneroko bizitzan, euskeran nere eguneroko bizitzan azaltzen. Eta netzako hori da mundu bat, mundu hori ikusteko betaurreko pare bat. Euskarak bizitzaren esparru guztiak betetzen ditu, edo posible da, edo gai da betetzeko. Zuk esparru guzti horiek euskeraz betetzen badin badituzu? Nik erantzuna badakit, baina bada jende mordo bat zalantzan jartzen duena. Bueno, nik uste galdera hori dela erantzuna. Zure baitan dagoela, zure esku dagoela, zure esku ez zure mingain. Ez dakit, ni uste norbere aukera dela. Beste 1000 aukera izan litezken bezala, ezkertiarra izatea, erretzea edo ez erretzea, porroak erretzea edo ez, kotxean azkar ibiltzea edo ez. Bueno, zuk erabakitzen duzu. Eskuan idazteko bada. Uxue? Bai, bueno, nik esparru guztiak euskeraz betetzen ditut. Kontua ez da euskerak dauzkala gabeziak gu dauzkagu. Euskeraz balio dudanerako, guk zenbatetarako erabiltzen dugun tresna hori eta zenbatetarako beste bat, hori ja, sustraik esan duen bezala gure aukera da. Zendagiaren gana joteko edo justizia arloetan esaterako badaude zenbat zailtasun, ezta, edo gabezia bada guriak, zuk esan duzuna? Zailtasunak badaude, esan nahi dut. Zuk euskara erabili dezakezu nahi duzun guztitan. Gero, zenbat muga jarriko dizkizuten aurrean hori beste gauza bada. Baina nik uste euskara eguneroko bizitzan aipatzen dugunean, gehienok ez gaudela pentsatzen, justiziara jo behar hortan, edo hori ere bada, eta hori ere konpondu beharreko zerbait da. Baina beste guztia konpontzen dugunerako hori konponduta egongo da. Hau da, guk euskara esparru guztietarako erabili nahi dugunerako, beste guztia konponduta egongo da. Mugoiek desagertu ingo dira. Nik ala uste, behintzat. Alegia gaiari behintzat, gaia lotuagoa dago eguneroko bizitzarekin, ezta? Egun korrienteak, alegia. Gauzei importantzia ematen zaie ikusten dezunean jendeak eguneroko bizitzan behar ditula. Zu ikusten dezu jendeari eguneroko bizitzan etzaiola bat ere importa euskera edo beste aukera batzuk hautatzen ditula,
ez daukazu beste tresnak ere aldatu beharrik, zazpien baten ez iruditzen garrantzitsua da goiko horiek aldatzea, behian ere ezpada behar. Begiratzen baldin bada pixan munduak, komila artean, nola funtzionatzen duen normalean gizartea joaten da politikoen eta legeen aurretik. Begira, insumizioaren kasua hor dago, ez? Gizarteak evidente bihurtu zuen gai bat izan zen, eta hortik etorri ziren gero legeak. Euskararen kasu nik uste berdina dela, gauza bera dela. Kalean evidentzi bat bihurtzen baldin bada, legeak etorriko dira. Baina hortarako kalean evidentzi bihurtu behar da gaia. Eta nik uste hortik gaudela urruti. Momentuz lortu duguna da urtean egun bat nazioarteko bihurtzea. Baina egia ere bada, hainbat zailtasunekin topatzen garela bidan. Ez eta gu joan euskaraz egiten leku batzuetara, nahiz eta arlo publikoak aipatu ditugun. Tarteka ez dugu feedback alertzen, ez dugu euskarazko erantzun lortzen eta azkenean erdarra jotzen dugu, baina nahita ez. Bai, baina pertsona hoiena, arlo publikoan, edo jendeari begira dauden pertsona hoiena, egunero, 100 pertsona jungo balia euskera, eta beraiek konturatuko balia, beraien komunikatzeko gaitasuna, ez dala iristen, beraien lanpostuan exigentzietara, beraiek lotxatuko liake beraien buruaz. Bakarrikan gaur egun ez diegula lotxatzeko arrazoirik ematen. Hori da bat, eta bi ez pentsa gauzak errez lortzen direnik, bidea erresa denik, seguro asko lehengo adibidera bueltatuz, insumizio mugimenduaren aztapenetan soldauskari uko egin zionak bazekien zer zeukan gero, onartu zuen, kontzientziatuta zegoen, sinistuta zegoen, hemen ere olako zerbait etorri beharko da. Usuek esan du nortara ailegatzeko, lotxatu ditezela, ikusi dezatela zer falta zaiela, gauza askotaz gozatzeko eta gauza asko ikusteko. Guztiak ez dira lotxatuko. Ez dira, gaur egun gertatzen dena da, tabernari asko adibidez lotxatzen diala, bezero batzuei ezin dietelako inglesez erantzun, eta ezkeratzen zaienei erantzun ezin dietelako, ez dira lotxatzen, orduan, guk erakutsi behar dugu egoera ridikuloa dela, ez dauka ezankaik ez bururik, orduan, ez badugu, zutrak handu bezala guk, evidentzian jartzen gertatzen ari dana ridikuloa dela, ez da zer aldatuko. Eta gu hemen asko lotxaz ari gara, baino badago beste realidade bat, eta hori gure zonan, ni uste bizi izan dudala. Eta da, euskara oso gutxi prestigiatuta dagoela. Ni akordatzen naiz, herrian bertan, ez nekiela jende baten euskara arrastorik ere, belodromoan lehen aldiz hartu nintzen arte. Egun hortan hasi zitzaizkidan euskaraz egiten, eta arrotzen euskaraz bazekitelako. Eta zergatik, segurazko hoien bizitzan lehen aldia zalako ikusten zutela euskara hutsezko ekitaldi bat 10.000 lagunen aurrean ere egin zitekela eta gauza handi bat izan zitekela. Eta, klaro, horre onda jende bat urtetan errepresaliatua kakotzen artean. Euskaraz etxean bakarrik. Eta kalean harrapatzen bazaituzte euskaraz egiten, esango izute baserritar bat zarela, abarkak baino zarragoa zarela. Claro, badago realidade hori, gurean bereziki. Eta orduan, badago alde batetik hemengo jende bat inolaz lotxatzen ez dana, eta bestean prestigiatu behar bat ere bai. Iparraldean oraindik oso jende gutxi da euskaraz bizi dana. Ez nahi zai esaten eguneroko gauzetan. Ari nahiz esaten soldataz, lanbidez. Zeinek ateatzen du bizimodu euskaraz, euskararen inguruan. Oso jende gutxik. Eta, karo, azkenean prestigioa olako gauza txikiek ematen diete, ez? Eta, eta ez nuke nahi ere pasarazteak gaia hemen dagoen titulitiz hortara, ez? Jende apuntatzen dela euskara ikastera, ega gainditzeko, eta oposaketetan, ez dakitzen puntu gehiago lortzeko. Hori etzait interesatzen, baina pixka bai. Baina arazoa zaude jende batentzako euskara bigarren mailako tzatz dela? Bai, guzti zara nago. Eta nik uste eta hau zuzenki lotua dagoela euskarari ematen diogun erabilera taldi berean balioarekin.
zenbat eta gehiago erabili, zenbat eta balio gehiago izango du euskarak noski. Orduan, bueno, nik uste dut euskara hizkuntza bezala, beste edozein hizkuntza, munduko hizkuntza bezala, euskaraz bizitzeko gaitasuna eta euskara berez hizkuntzak aukera guztiak ematen dituela. Berez tresna bada eta gure esku dago erabiltzea edo ez erabiltzea. Gure erabakia da pertsona bakoitzarena azken finean. Ez politikoena, ez pertsona bakoitzarena. Aukera pertsonal bada. Ez dakit zuen impresioa zen izango den, baina niri iruditzen zait, Donostian esaterako geroz eta jende gehiago entzuten dela euskaraz egiten kalean. Igual oker naiz. Bai, izango da, bigarren mailako gauzei Donostian kariño hartzen ari zaretelako. Posible da. Horregatik izango da. Posible da, baina nire impresioa da, geroz eta jende gehiago entzuten duela euskaraz egiten. Igual ez dendetan, igual ez beste lekuetan, baina kalean. Alegia, kaleko egunerokotasun kontu horiekin lotuta bintzat. Nik ez dakit, egia esan Donostiko gora ez ezagutzen. Donostia da orain hasi naiz etortzen nola esateatik, eta orain dela 10 urteko gora adibidez ez dakit zein zan, ez? Baina adibidez, Elgoibarren gure herrian ikusteet pasatzen den zerroi dela, ume asko hitz egiten dutela euskeraz, baina 12 urte ingurukin jendea erderara, gaztelera pasatzen da. Eta gero, 18-20 urte ingurukin, pasazioan horietako batzuk berriz euskerara itzultzen dira. Orduan hor ze arazo dago. Nik uste dela jende askok sentitzen dula edo pentsatzen dula euskeraz gauza batzuk ezin dira lain. Eta 12 urtekin iten hasten zeran gauzak dira munduan dauden gauzarik interesgarrinak. Zer ordura arte indezu iten uzten zizutena bakarrik. Eta derrepente konturatzen zea, zure ingurukoak zirikatzeko erderara jotzen dutela, jotzen dutela 12 urteko gaztetxoek. Ligatzeko ere bai, txisteak iteko ere bai. Orduan, gero konturatu geha batzuk, bueltatu gehan horietako batzuk, euskerak danerako balio dula. Eta danerako erabiltzen degula, baina beste pertsona batzuk ez dut hori sentitzen. Eta sentitzen dute adibidez txiste bat euskeraz itea ridikulua dela, edo euskeraz ligatzea ridikulua dela. Zuzai? Esaten zenuenarekin, laun donostiar batek ere hori esaten du kalean, gero eta gehiago entzuten dela euskera. Baina, esplikazio bat ematen dio. Eta gero eta jende gehiago daukala txakur txiki bat. Eta hola esan da gezurra ematen du, baina zeuruna lotuta da hola. Jendeak hemen, eta batez ere hemen, Donostin, euskeraz umei eta txekurrei egiten dira. Posible da. Txuri eta beltz izen daukaten txakurroiei. Edo horiekin hobeto esan da. Lehen esan duzu, Xue, baina gazteek txikienek egiteote euskaraz, gazteenek gutxiago eta gero ja gazte horiek heldu bihurtzen direnean berriz errekuperatzen dutela ematen du. Baina arlo guztietan ez esateako ligatzeko orduan ematen du euskaraz ligatzea ridikulua dela, edo bintzat ez dakit lortu dugu, baina hiztegia akaso ez daukagu hori egiteko. Nik ez dakit gazteleraz ligatzen. Ez dakit, hori da zuk ematen diozun erabileran arabera, ez? Ni euskalduna naiz eta nik adierazteko eta komunikatzeko erreztasun handienan ere hizkuntzan daukan, ere ama hizkuntzan daukat. Orduan, niretzat ridikulua dana da alderantzizkoa, erderaz ligatzen saiatzea, eta egon naiz Erasmus programa batekin eta ligatu behar izan dut gazteleraz edo inglesez edo altzan moduan, baina nire ligatzeko modu naturala, beste gauza guztiak iteko modu naturala, dan bezala euskera da. Asko ligatuta duzun ez izut gogaldutuko. Euskarai, adozo bezta? Bai, ez dakit. Nik dakidana da, frantzesez, espainolez edo euskeraz ligatzen dudanean beti naizela ridikulua. Mutilek gutxego ligatzen dutela esate dute normalean. Edo esan nahi da. Ez dakit, Donostian txakurrasko da. Txakurrakin ligatzen da. Hori badakizu. Hori ez naizeko da zaiatu. Lanean euskaraz egiterik badao. Baitare, baina... Segun zelanetan, akaso? Hori da. Nik beti izan dut lana euskeraz, baina baitare nire lan tresna hizkuntza izan dalako beti, eta nik euskeraz lan iten dut. Egia dana, eguneroko bizan euskeraz biziran jende askok ez daukala aukerarik lan euskeraz iteko, hori ere egia da. Zuztai nara, ados? Bai, ados nago, nik uste dut zuk aukera egin dezakezula euskeraz lan egiteko,
baina bezero bat adibidez etortzen baldin bazaizu erdalduna, espadiozu bere hizkuntza horretan erantzuten, ziurrenik arazoak edukiko dituzu lantokian. Orduan, bueno, aukera izan daiteke, baina batzutan ez da hain erraza, ez? Agian. Mundu laboralak horregitan nahi naiz, erabat gainditzen nauen zerbait da, ez dut ezagutu neure begiz eta ez dakit naiz esateko bai. Iraintzeko garaian, asko kerderra jote dute. Hombre, egia esan neurri batean ulertzeko ere bada. Kontundentziagatik izango da, kaso? Bai, ez, hitzen indarragatik, eta, bueno, kode hoiek, irain kode hoiek nik uste erderaz establezituta daudelako. Punto. Baina, bueno, hori nik uste lehen ere ala, guraitak biraoak ez ditu sekula euskera bota. Euskaraz bota. Gureak bai. Bai. Baina lotxatiten nintzen txikitan horregatik. Guraitak mekauen, beti esan du mekauen. Ez du sekula esan, ez dakit. Nire gogoratzen naiz, txikitan lotxatiten nintzalan, egin nire aitak bronka bat atzen zeanean, lagunen bat alboan baldin bazeon, nire aitan, insultuak edo, zian, zampana, tuntunpaela, nean egiz bago arraioa, eta lehen lagunei parreguri amaten ziren, eta nik ezin un parrei, nahi eta zerrezteolako, baina nik hori euskeraz bizizan dut. Baina gero baita ere da nik usteet, gauza guztitan, aserratzen, ligatzen, gauza guztitan erakutsin digute, ereduak eman dizkigute, eta eredu horiek, ez ere gure generazioan telebistan bidez jaso ditugu. Eta telebistan programen euneko handi bat, gazteleraz edo frantsesez, lekuan erderaz da. Eta hortikan fikzio hori da guretzat azkenean errealitatea, eta natural bihurtu digutena. Orduan, egia telebistan tuntunpaela baino gehiago entzuten dela, tonta edo nahi dezuna. Bueno, eta horia beste galdera bada, baino, tonta esatea problema bada? Espainolek erabiltzen dute zulo, Ez, nik uste ez dela problema. Problema da, pentsatzea. Nik uste problema ez dela tonta esatea, baizik problema da pentsatzea euskerak ez dula balio hortarako. Funtzio hori ez daukala. Eta hori gezurra da. Gero zuk ze aukera egiten dezun hori guztiz libre da. Batzuk inglesez ere erabiltzen dituzte horregun. Eta problema da askotan tonta esaten dugunean pentsature espainolez pentsatzea pasatzen garela edo erdaraz pentsatzea pasatzen garela. Eta horregatik esaten dugula hitz hori. Baina atzo amuriza entzuten nuen irratian, eta bizkat horri buruz ari zen, ez irainekin zehazki, baina askotan euskaraz gure hitzak erabiltzeagatik ze narraskeri egiten ditugun. Jartzen zuen, adibide bezala jartzen zuen, defizientzia, guk eskazia. Eta halako honek eskasin mental bat daka. Hori gaizki zehola, halako horrek zeukala defizientzia mental bat, eta punto. Eta horrela da, eskasia esatea gainera, peyoratiboa izan daiteke, ezta? Baina zeinek esaten du, ze mediku esaten du, eskasia mentala. Mesedez. Bueno, Eluierrek defizientzia nortzen duela iruditzen zaite, berak adibide hori jartzen zuen, eta baina egia da, beste 1000 jarri litezke. Eta behitu, ez da, problemarik. Kanpoan inguruan hizkuntza dauzkagu. Ez gara bizi... Wall Street Journaleko artikulu horrek hain justu hortan itentzun pekatu. Esan ez, euskera zartzaia esateko 10 hitz geneuzkala, eta gero demokrazia esateko ez geneukala hitzik. Eta usteet idatzizun tipa etzala konturatu bere hizkuntzan ere demokrazia izaten dela. Eta ez dela bere hizkuntzan asmatutako hitz bat. Orduan, ingurutik hitzak hartzea ez da txarra. Nik uste kontua dela kontzientzia. Zuk konturatzea zertan aizean. Eta punto. Gero aukera norbera nadia. Bai, baina nik uste dut azken finean hizkuntzak erabiltzen direnak beinipen gauza tresna biziak direla. Eta hitz berriak behar ditugu eta beste hitz batzuk bidean geldituko dira. Azken finean mundu aldatzen den bezala hizkuntza ere aldatzen delako. Orduan, demokrazia baldin bada euskaraz demokrazia, demokrazia da, eta ez aiz zer pasatzen.
ingeleseko hitzaren antza baldin badu, edo... Eta inglesekoak errekoaren antza baldin badu. Hori da, orduan, azkenean, aberaztasun bat da, eta kitxo. Hor igual komplejo bat daukagu, ez da? Berak behar dituenean, mailegoak hartzen ditu lasai asko, eta badiru diguk hartzea, ez dakit, egokia ez dela, edo... Zuzena ez dela. Nik uste komplejo baino beldurra dela. Hizkuntza txikia da euskera, jende gutxik hitz egiten dut, orduan gaztelera hiztunek, frantsesi hiztunek, ingles hiztunek badakite beraien hizkuntzara beste hizkuntzatutako hitz asko sartuta ere, hizkuntza horrek irauningo dula. Euskeran kasuan ikuste ondara askotan beldurra handia. Beldurra handia, gauza berri guztiak kanpotik hartzen badituzu, eta ezak zer, jendeak beste aitzaki bat edukiko dulako esateko ikusten nola hizkuntza honek etzun balio zeme gauza darako. Nik uste beldurra ondala hor. Eta da hola. Nolen sustarik esan du, hainbat erderak ere hainbat hitzartzen ditu euskaratik, baina normalean gai batekin lotutako hitzak, ez da? Zulo kale borroka, ezkerra, eta ez dakit ni markatzeko... Ezkerrak sortu du izquierda. Eta ez dago inungo hitzik horren atzean, ez dago inungo kale borrokarik, ez zulorik horren atzean. Ezkenean, olako toki hitz batzutan euskara dela intzindari. Eta eta nik uste hori ez dela inori leporatzeko ezer. Beitu, hizkuntzak, gurea ez dela jarduera endogamikoa. Punto, beitu, hemen jendeak hitz egiten du espainolez, txino, frantzesez. Normala iruditzen zait momentu batean, gure hizkuntzan hori reflejatuta gelditzea. Netzako ez da problema bat, hombre. Gero, hori ere evidentziatik sortuta, jakina. Kalean sortu behar da hori. Zai baldin baude gure euskaltzaindiko lagunen azken bazkaria bukatzeko aportazion bat jasotzeko, ez zaigu iritsiko. Azkarrago ez da? Baina nik uste kalekoak funtzionatu behar duela, eta... Eta gero nik uste komplejo arraro asko daudela. Ez gure herrian daukagu konjugazio oso bat, jun laike naiz, jun laike zera, jun laike gera. Eta diak gauza batzuk badakigura gaizki daudela, eta hola erabiltzen diala, ez? Orduan, nik ez dut uste ez egiti asko zer okerra bada, baina, gero gauza batzu niretzat ez daukate zentzo hundirik, zatez, baldin badakit ondo nola dan, edo baldin badakit zitzau euskeraz ere existitzen dela, eta kontua galdera itea, zergatik esaten dugu gaizki, zergatik ematen digu lotxa ondo erabiltzeak, ez? Horratzean badau zerbait arraroa da, niretzat inglesez erakusten digutenean bezala hemen txikitatik, eta txikitatik erakusten digute gaizkia oskatzen. Eta gero, kanpora juntentzea eta kontuertzea inork ez izula ulertzen, hemen ikasi dezun bezala. Eta orduan aztentzea aldatzen eta konturatzen, zeratik eman barritu lotxa, gauzak dian bezala esateak, hau hola bada, ez? Orduan gero hori norberak ikusten du, baina nik adibidez gauza horiek ustez superatu ditu dala. Nik ez daukat problemarik egoi barren naiteke esateko, laike naiz esan beharrean, baneria laike naizek gaizki egiten dialako belarrira. Baina, hori uste norbere kontzientzia da norberak hizkuntzakin daukan kezkan baitan ere badaola. Eta debekoa eta bronka bat atzein ez diala biderik eraginkorrena. Ez da, gero nik uste gauza absurdoak eta zentzugabeak egiteko beldurrik ez dela euki behar. Suitzak ministerio maritimo dauka, eta ez dauka itxasorik. Ez da ezer gertatzen. Orduan, zeatik ezin da erabili... Uxuek esan dituen forma horiek. Zeratik ezin dira erabili. Erabili nahi dituenak, erabili ditzala, eta punto. Eta nahi badu naiteke, eta nahi badu leiken nahi. Leike da. Leiken naiz. Eta atzo leiken nintzen. Iztegiek ez dute jasotzen, baina euskara jatorra da baita ere, horrela hitz egitea, ez da? Netzat jatorra dira pertsonak. Eta ez denak. Jatorrak edo ez jatorrak dira pertsonak. Eta ez hizkuntzak. Eta nik uste hori dela. Norberak erabili bardula hizkuntza nahi duen bezala, baina kontziente izan da zergatik iten duen gauza bat edo bestia. Iten duen ezintasunagatik, iten duen zudur puntan jartzen zaiolako, edo iten duen zuzentasuna gustatzen zaiolako. Baina, hori ja, aukerak dira eta bigarren mailako kezkak dira horiek niretzat.
lehen esan dugu ligatzeko, iraintzeko garaian, behar bada batzuok gabezia batzuk dauzkagula, hitz egiteko garaian, baina beti goratzen ez kontu berdinaz. Goenkalek akaso lagundu digu edo lagundu dio jende bati euskaraz zenbat arlotan sartzeko garaian. Zure aitaria kaso ez, Uxue? Bazekizkien, baina beste batzuei bai. Bai, nik egia esan inguruan ez dut euskaldun berri askorik euki, ama, baina euskaldun berri oso zarra, jani jaio nintzen erako euskalduna gaitzan, baina bai, jende asko esaten duen zerbait da, Goenkalek asko lagundu diola, eta abejonda jola Goenkaledi, zerbait hona euki gartzen. Beste urtetan hor jarraitzeko, ez? Zerbait eukiko du, pentsatzen duzu. Badude horrelako espresio batzuk, Maria Luisa Zamatoak esaten zituenak, kaka ingo izute burutik bera, askok ezagutzen ez genitunak, eta horrentzun ditugula lehendabiziko aldiz. Bai, eta oraindik ere egia da, Goenkaleko elkarrizketa batzuk belarrira faltsu jotzen dutela, edo ez dutela normal jotzen, baina netak gauzatzen ez gara konturatzen, eta da, gazteleraz ere ez da iten, telebistan iten dan moduan. Zu ikusten baldin bazu gaztelerazko telesail bat, iten dute erderaz guri naturala iten zaigun modu baten, baina naturala telebistan. Gero kalean estena hori ikusten ba ez zaizu normala iten, baina ohitu gera telebistako kode hortara. Gero, euskeraz nahi dugu entzun kalean edo etxean iten dan moduan, eta ez, euskeraz iten da batuan, eta beste forma guztiak errespetatu, eta hola ez du inorkitz egiten. Baina gazteleraz moduan ere, orduan ohitu behar gerana da, hori dala, telebistako kodea hori da, eta punto. Korrektu egite dute telesaietan, ez da? Bai, baina hori hizkuntza guztitan. Tira, bukatzeko, zuen beste bi bertsion zengo ditugu, ordinare berriz ezakit, baina tira, hotxagatik sustarai segidoa jengo dugu, ez da? Zeinen zein... Lehenentzat asmatu dugu. Zirrikitutik, zirrikitura, leioak itxiz, arrotu zura, egoaldeko haize kolpe bat, dator badia barrura, Arkaitz guztiak lehortu eta telatutik telatura, euskal soinu ez blaitu da, oraina datxa horraztu eta badoa berriz mundura, Zuri esker izan naiz, ulerkor taliban, nekagaiz nekagarri, maitekor juligan, zure hitzen munduak azaldu baitzidan, urrea ez dela beti egoten diztiran, zure hitzen munduak azaldu baitzidan, mundu osoago bat zegoela nigan. Uxue, sustrai, lehen esandako guztiak, ez da? Bai, beste, uste, lehen goari bueltakari gala, beste, dibertsioetan ere. Taliban eta Juligan bezalako bi maile gortu ditugu, kaso honetan? Bai. Juligan euskaraz doakagu? Ez dakit, ni Juligan nahi. Eta Juligan da. Efectivamente. Itzulpen nik topatzen badiozu urbildingo, baina Juligana da, eta Talibana da. Gauza bera, ez da? Bai, frikia nola esatezu euskeraz, friki bat, eta punto. Eskerrik asko Uxue Alberto Estrakolina gurekin izateagatik, urrengo arte, eta gauza bera inara urrengo arte, eskerrik asko. Mila esker. Tira eta hauxe da kontatu nahi genizuena Euskararen nazioarteko egunaren inguruan. Besterik ez gure partez gogoan izan bi helbide dituzuela gurekin harremanetan jartzeko. Batetik Eusko Ikaskuntza abildua herrigidoirratia.com eta bestela, edo beste modu bat gurekin harremanetan jartzeko da euskoikaskuntza.org webgunean. Besterik ez, urrengo arte, agur!